14 urte hauetan, legealdi honetan alegia, lanbide heziketa duala euskaraz egin dute 2000 ikasle inguruk, 1500 lantoki inguruan. Lantoki horiek erazbernietakoak dira, enpresak, elkarteak, erakundeak edo fundazioak. Ikasleak instruktore euskalduna izan du. Hori baita, lanbide heziketa duala euskaraz izateko ezinbesteko baldintza bakarra. Lantoki hauei eskertza eta aitortza egin nahi diet, egin duten ahaleginagatik lan mundua, lanbide heziketa ere euskalduntzeko, eta animatu nahi ditut lanbide heziketa duala euskaraz marka erabiltzera, web ataritik, lhdualaeuskaraz.eus ataritik deskargatu daiteke, baina animatu nahi ditut alaber, lanbide heziketa duala euskaraz egiten den lantokien gidan beraien izena jartzera. Besterik gabe, animatu nahi ditut Bizkaiko gainerako lantoki guztiak ikaslei instruktore euskaldunak jartzera. Eta momentuan gaude hemen Urdaibai Ber Center eraikuntzaren kanpoan eta Urdaibaiko erdi. Zentro honetako lan hildoak ero batez bedira 3 eta lehenengo hildoa ero esango dienke dela apur bat ikerketa eta kontserbazio lanak, eta gero bigarren nolan potenteena divulgazioaren izango litzake. Holan praktiketan egonaldietan eta guazi ginean ja behin zentroa zabaldu genuenean, eduki genuen eskaera handia, holan jendearena eskatzen ziguten praktikar berton egiteko eta ingurumen hezkuntza eta ingurumen zientzien inguruko gaiekin eta lan egiten genuelako, eta hasiko ginen 2013an inguru, ja hartzen horrela ziklo formatiboak eta egiten ari zan jentea praktiketan hemen, eta benetan oso esperientzia polita. Esan behar dut hemen Urdaibai Ber Centerren bat izan ezik, 9 langile gara, bat izan ezik danak euskalduna gara, gure arteko hizkuntza, egunerokoa euskera da. Nik instruktore euskalduna daukat. Hemen guztiok dakigu euskeraz. Nire goi mailako gradua erderaz da. Orduan egia da ona etortzerakoan eta euskeraz azaltzerakoan hainbat gauza zailtasunak ditut. Adibidez, hegaztien izenak azaltzerako orduan, nik ez dakizkit euskeraz. Orduan hori ikasi behar izan dut. Eta alde horretatik nabaritu dut falta hori, ez? Igual euskeraz ikasita askoz lagunduko ninduela. Praktikak balio izan didate hori euskaran garapen hori izateko hizkuntzaren aldetik. Derion ikasten dut, B ereduan, orain nago hemen praktiketan. Gehienez hitz egiten dugu euskeraz, eta ere erderaz edo ingelesez. Bizitariak ea nongoak diren kontrolatzen. Nik Edorta da nire instruktorea, eta berarekin galderaren bat badaukat edo zerbait, bera laguntzen dago, edo bestela hemen lan egiten duten beste jende batzuk ere bai. Praktiketan gehien bat euskara erabiliko dut, euskarak ateak zabaltzen dizkizula, ez? Hizkuntzak jakitea gaur egun nahi eta ez ikasi behar dituzu, batez ere euskeraz. Adibidez, oposizio bat edo zer gauza egin nahi baduzu, gaur egun ABA eskatzen dizute, beraz, hizkuntzak jakitea derrigorrezkoa da. Gaur egun gure arloan premiazkoa da euskara jakitea, hizkuntzak kontrolatzea premiazkoa da, baina gure kasuan euskara derrigorrezkoa da. Ikusten duguna da oso nivel honean etortzen direla ikasleak, eta nik uste dut hori eskertzekoa dela, eta ez bakarrik oso maila hon bat. Baita ere oso, pozik horrelako lanetan aritzeko, eta horrek, errazten digu lana, baina izugarri, eta gero igartzen zaie beraiei ere, normalan gustora joaten dira, eta uste positibo beraintzat, eta guretzako zer esanik ez. Guk erabiltzen dugun hizkuntza tekniko hori, gure arlokoa, naturzientzien ingurukoa, da jorratzen duguna, eta adibidez hemen nahiko kuriosoa izaten da, etortzen zaizkigun
jende asko ezitu dirala gazteleraz eta batez ere hegaztien izenak, edo, erabiltzen ditugun kontzeptuak gazteleraz oso ondo ezagutzen dituzte, baina ez euskeraz. Eta hemen, ematen dute pausu hori, ezta? Esaten dugu, hemen ornitologoak euskaldundu egiten ditugula. Eta garza realetik lertxuntxora edo lertxunera pasatzen ditugula, ezta? Eta uste dugu gauza polita dela, eta urak ere eskertzen da.